on hold. Now I'm sorry, but I made my choice. I refuse to fly without your heart. Pentsetan dugu gure bizitzan injula gauza geixau pertsona bat bakarrik zen baginen baino. Bixok batera gotia, injou gauza asko, beste batzuk ez dienak gauzartzen, itxen, baina esan gurot, hori, azkenen komplemento hori itxen dutzula, hori, injar geixau daukotzu. Sensazio bat daukotzula, beti zazela arropauta. Ez dakit, niz na sentiru, inoiz. Bakardadea ez to sentiru, inoiz. Ze hor daz, zure alabak, gizonak, gurasuak, baina ezkeda beste gauza bat, ezkezin ja esplikau. Beti dau, bera onduen, naiz eta ez egon fizikoz. Igual, larreiko itxigare gure harremanetan, ez gare zabaldu. Nolain edatuta dagoen mito hori, erabat berdinak izan bargarela eta batzutan jendeak espero du gora berdinetan erreakzio berdina izatea eta ez da horrela izaten. Eta hortan, horre jendearen aldetik hori espero da, baina ez da hori maiz gertatzen, ez? Alderantzizkoa batzutan. Nik uste dute jendek gaur egun dio nolabait esateko bateragarriak garela, ez? Daukagula ezaugarri batzuk gutxi gora antzerakoak, baina gero hortaz gain oso ezberdinak garela eta ezberdintasun horretan bateragarriak garela, ez? Lagun asko dauko, baina garazira lagunik onena baino gehiago. Anderenuak batzutan behar dutenian adibide bat gemelen buruz guri erabiltzen dozkuen. Eta konfundidu itxen di anderenuak. Erabakitzen dozue batera ezagin diozuen, edo bakarrik? Batera. Adibidez zelan hilo, batera edo separauta. Kazaia da orain, gauaren itzaletan, begiak itxietan, ondoan esnatzea, eta benetan dakit, urruti iristen, salto bakar batez, egan egitea. Beti dani, batera. Dana batera. Estudi xaube itxen gauen batera, como karramarroz, askotan. Bata bestiei molestatzen, baina, hala, bixo batera. Juan Biarrien bata kuarto batera, tantxe, isi jaua. Bueno, de hecho, gure izenak Xeli eta Mari Carmen, baina ja txikitotan Jemes deztieuzkoen. Ez da gauza bat bilta unin garela. Eta Jemes zan, Bixak baina Jemes. Hortan, edozer gauzetarako, esan joaten bat. Imaginau, hogitzen joan, baina bixak joaten ginen. Osa, bai eurak egisadak, bai giruen eta bai bultzatu duzku dana, bixak dana batera itxera. Gu beti denik batera ibili gara, hori klaru dago, ez? Eta, bueno, gehixen eskolako, ez? Oroimenak, ez? Gela berdinen. Beti gela berdinen. Lehen ez zien banatzen bata gela baten eta beste baten. Bixok batera, biligare, baina bai, gaur egun esaten da, hobeto dala eurendako manatzia, ez? Ze bada gauza bat, nik akortetan azela, sufri dutzen dozu nahiko, Ze, ikusten bozu gelan, ez? Bate, bronkia erogotaten botzien, bronkia zan zuretako bebai. Osa, zu sentirutzen zauen, beste baino gehiago dion. Alderantziz bazan posteko zerbait, bai, mote gotzune satisfazioa, ez? Gure bizitzan toko jaku hori, gauzakonak egon diezenien, disfruta duzu doblie. Eta txarrak izen badie, doblia, zeurie eta bestiena. Osa, hori da oso zaila, Googlean toki ezberdinetan gauden betik, Zertik
bastak izatek, baina ez zuten onartzen, ero, bueno, hobi ikusten zuten banatzea, ez? Orduen Aitor segundoki baten, eta ni beste baten, eta inoz ez gara egon gelan bertan mai berean, ez? Betik sakabanatuta gauden. Aitor trebeago zen adibidez eskulanak egiteko, margoak egiteko, baina bestela holan notak eta antzerakoak ataratzen genituen. Orduen etxean esan nabaritzen hanbesteko, nik izan, Aitorren artean, Aitor eta nire artean ez egon holan alde nagusia. Batzuetan batek darretan zuen nota behago, baina handik 3 hilabetera gauzak ezberdinak ziren. Orduen ez egoen hanbesteko maila ia berdina genuken. Kou egin genuen eta orduen gero etorri ginen eskolara. Garai hartan, eskaintza universitaria ez zenain gaur bezaina aberatza. Orduen eskolan adibidez genukan bakarrik 2 adar. Bata esan ingenieritza elektronikoa eta bestea mekanikoa. Orduen Aitorrek hartu zuen mekanikoa eta nik elektronikako bilbide hartu nuen. Baina hori bai, askotan lotzia be pasetan duzu asko, lotza asko, ze, karo, igual... Lehen, bueno, oinez, onjakotzu, oinez, porque, bueno, azken edari... Soiez aurrera eta askotan pasetan gare eta ikusten duzu, batzuk gelditzen diela, komentarixoren bat itzen, barrezka, gainera, askotan ikusten dugu eta zate duzu, bueno, pues... Baina, bueno, edadiekin da horreik ikusten duzuna. Ondo erueten horre gauzo, porque ez dauki inungo importantzi, baina txikitxotan be, segun zelekutan, karo, zu imaginau. Hor bai, gauen, erabaki gauen nien estudixetia, gauen nien kou, bueno, dion bukatu barik kurtzua, tokau jaku nahitxe paruen engelditzu zela. Eta, 7 eseme alabakin, eta, klaro, gaukun pentsauta, enfermeria itxia. Eta, klaro, ikusitxa panoramia, esan gauen, ostras, hemen, anai bixak, gu gara 3. Hortan, anai bat hauen soldautzan, beste hauen ez duixetan, gero gu atozen. Eta, klaro, batia bixak, azteizera pixua, ez duixuak ez dakizer, esan gauen, ezin ja. Hortan, bueno, gure artien erabakai gauen, eta ez itxia enfermeria, eta joan ginen estetika itxera. Zesan gauza bat, egunero joaten ginela, eta ekonomiko bezan hainbeste, eta baina erabaki hartzen gauen sobre la marcha. Momentu hortan ez gauen pentsetan behartuta ginguzela batera itxera hori, eske guretako izen da normala. Ez gare, inoiz ez gare kantzetan batera egotia, egoten gare, sensazio bat eukidu nasekule, al revés. Pasetan bau ordu batzuk egon barik, jada, nun dau, zer da bilintzen, keba. Baina ez da obsesio bat, bez. Osea, egon lekegu, tranquilamente, baina geu gustoren egoten gare hori. Batera, ero, bueno, komunikazioa eukitxe, bata igual dau Gasteizen eta bestie Donostin, baina badakigu, bakotza nun dauen, osea, baina oso gustora bakotza bere txien bebai, Eta da hori, ez dala obsesio bat. Ze igual, emuleketzu, igual irudi hori, ez? Eta ikastolan, ze, batera zabizte, beti bilizate batera? Berez separauta ginen, baina gero berriz elkartu ginen, ze zigin... Bi urteko gelan. Eta gero lehengo mailan berri separauin zezkuen. Eta gustora zase bakotxa gela baten, edo faltan botatzen dozue bata bestia? Faltan, baina bebaina gustora. Nahi zaudot batera. Nik bebai. Baina holan bebaina gustora. Baina holan behuna da bakitzen dako, ez? Osea, batera dauko beren gauza honak eta ez egotia batera beren gauza ona dauzka, ez? Alguna zua hola, ez erdete baten bez denbora zuan batera eta bakitza beran bizitza itxen dut kurtsu bat, ez da? 2 urteko gelan edo 3 urteko gelan gelen separauta, baina ez ginen konpontzen hain ondo. Tarduan berriz juntauen ginen, eta gero lehengo mailan berriz separau. Unibertsitatean sartu aurretik ate irikiko jardunaldiak egoten dira, hitzaldiak, eta baina garai hartan nolabait esateko 2 zerrenda zeuden, eta baten ero besten eman behar zenuen izena. Eta gero, agian nik pentsatu izan nuen, ordua izan zitekela pixkat berizteko ere, ez? Denbora den elkarrekin eman beharrean,
hori ere gogoikarria gertatu daiteke inoiz, agian zera, bandatzea ondo letorkela, ez? Eta hortik hasita ja, handik aurrera ikasketak amaitu artean, bai hemen eskola politeknikoan eta gero Frantzian, leku ezberdinetan bizi izan ginen. Inglesko nire irakaslea izatea da Australiarra eta galdetzen dit, arrasaten nolakoa zen garaia haietan, ez 1960 hamarkadan, 1970 hamarkadan, eta basaten diot hemen arrasaten telebista oso berandu iritsi zala, beste aberri batzuekin ez genuekan inolako harremanik, ez zegoen internet, telefonoa agian egongo zen, ez dakit, 7-10 etxetatik batek izango zuen telefono hortan gure bizitza zen nahiko isolatua, ez? Eta hortan horrek bizitzako goera horiek eta Frankon garaiko bizimodu haiek eta ezintasun haiek gehiago menperatzen zuten gure bizitza birkiak izateak baino, ez? Erabakitzen duzue batera ezarri diozuen, edo bakarrik? Batera. Adibidez zelan hilo, batera edo separauta. Zelan ikin duzue Batzutan batera eta beste batzutan separauta. Itzen du, ostiraletan, astian ziar, ostiraletan izan ezik. Separauta, eta ostiraletan zapatuan eta domeketan batera. Zuei ze gustatzen dut, batera edo separauta itxia? Batera. Bakoitza dauko bere familia, baina askotan esaten dugu bat garela. Bai, eruten gare oso ondo. Eskerrak. Umiak be euki gauen txandaka. Lehengo honek, gero zeuritok eta jatzu, surti euki gauen, ez gauelako euki inungo arazoik ikutzeko umiak, gero deskantzo, gero, venga, toka utxe jatzu, gero zeuritok eta jatzu. Eta ala, bakoitza bi ume, eta gero nila, hirugarrena euki nauen. Ja, orduen txen, nire gizona zauen, ez goi ezatzetik, 10 urte pasau ziela, eta, bueno, hor daukuan anekdota bat, ze behin, bere gizonak, kafetxo bat hartzen, komentau zauen. Medikuena, hartu biotxandia medikuenien, ze konsulta bio eta basektomia itxeko. Eta gau, ni urte jaten barrutik. Hori berbein biko, hori ezin jaizen, Neuk isilik, bere Andria. Eta bera, kuñetuak, baina, zuzer. Nire Andriak ez duzter zer esan, eta kuñetiek esan bihuz, eta basektomia hiliketen eroz, venga ja. Gau, ni nauken ilusinua hirugarrena. Eta bueno, eta ondion, gaur da eguna esate ustela, ondion basektomia itxeko zuri permisu eskatu behar. Bera, hirugarren umia aukizauen nien, hain nerviosa agonitzen, ja joan zanien umia aukitxera, zentrora, eta ja, ikusi nauen nien umia ondo zauela dana, zentrotik urten itzen nien, grixorik, azte bete, eta bera como una rosa. Osa, hori zen zan, holan, ez nazto isiotzen inoiz. Orduen txe, ukinauen nervixo batzuz, ezaten nahi, por favor, hirugarrena, neuk ez nahuela eukibier hirugarrena, tentación del demonio. Gustatzen jatzue gauza kantzerakoak, zer da gehixen gustatzen jatzuen itxia? Dantza. Bixi dantza itxia. Eta, zoze geixau? Nik ustean gaietz. Kantatzia? Marrazki egitea. Kirola itxia, baina futbola eta pelota eta ez. Bixi gustatzen jatzue kirola? Kirol berdinak edo? Bai. Eta amnetzia muzen nahi dozue izatea? Nik ingleseko andereñoa. Eta nik masajista. Masaje honak egun biozu eta ingleseko klase honak egun biozu, ez? Bai, ja praktikatzen dut etxian, amatxokin. Eta nik ikastolan eta ingles partikularrian. Guk ere, Andalobeta esateko behar izaten dugu beste lagunik ere izatea, ez? Guk ere laguna dauzkagu eta oso gustora
aritzen gara eurekin, ze pentsatu behar dugu betik ere elkarrekin egon ezkero solas gaiak, aipatu beharreko kontuak eta hori milaka aldiz aipatuta egon daitezkela, eta hortan puntu bat iritsi daiteke nun gogaekarri ere bihurtu daiteke norbera ero anaia. Gure bizitza izan beste, agian gehiago baldintzatu dezake beste inorren bizitza. Nire kasuan ni eskonduta nago, ez? Eta batzutan nire emazteak esaten dit, ematen duela batekin eskonduta egon beharrekin, birekin eskonduta dagoela, ez? Izan ez, zelan denbora desente ematen dudan Mikelekin, Baina gero gizonekin eta eurak onartuta daukiela. Lehengo garela... Bai, nire gizonak esaten dago, nau, listan, nau, bosgarrena, ze gure gurasoak, seme alabak, eurak bosgarren erosi egarren. Baina, bueno, brometan. Sekula ez jaku pasa bolako, ez dakitzu egoera larrixe, ez? Eta bezala ez ginen egongo eurekin. Hori klaru daukie, lehengo gare geuk. Eta eurak pozidaz gu pozibagaz, eta gu espagaz batera... Seme alabei dagokien ez da eurendako pozgarri izaten da, ez betik agertzen da batean bate euragatik interesa erakutsiko duena, eurengatik zerbait egingo duena, eta normalian onurak handiagoak izaten dira kalteak baino. Ume zaren bitartean ez ara konturatzen bizitza ze puntutarainako nolakoa da ze gora bera gertatu daitezkeen, bai norberari, bai ondokoei, bai familiari. Eta hortan bi izateak kasu horietan abantaila izaten da, ze indarra handiagoa izaten dugu elkarrekin, ez da. Hori seguridadea, edo zer gauza itxeko, biot bera ero onduen egotie, ero bere aprobazinua, ero hortan hori zelik etxarra, segun ze kasutan, larriko dependentzia larrei daukula, hori badakigu. Badakigu disfrutetan, bakotza bere momentua, bakotzak bere txien dauko bere bizitza, baina hori, dien momentuak. Baina igual egun, itxen du lana batera. Eta askotan imaginau, lanetik kanpo, goia zen saiora, abestu itxen du eta ensaiotara. Eta esate duzten askotan hango batek, lagunek, eske zuek, egoten dana erakusten mariatzenek, baina zuek ze demonios daukotzuek kontetako, egon zare egun guztie batera, eta igual, hori, deskantzotxo baten, eta eta, oie, zuek zer? Igual, azten gara abesten eta guk ondion txuku baten. Eta zabitzi ondion konteta, baina junto zabitzi eta zez de demonio. Baina imaginau, akordetan ez derrepente, egon zela ez dakizinekin. Eta igual bera, fulanita ze konteta, eta egon ez eta dago oso pozik ez dakizer. Eta gero, barriro goltetan gare, derrepente akordetan ez eta lehen ez dakizer, eske, ez dauku hainbeste gauza kontetako. Esango nuke, Mikelek nira naia daukala gaitasuna handiagoa teorizaziorako, ez? Eta nik berriz, praktikagoa izan naiz betik ere. Gero, nik ordu luzeak eman izan ditut hizkuntzak ikasten, frantsesa, inglesa, eta Mikeleri zaizkio hainbeste gustatzen, ero ez du nahi izan horren besteko ordu horretan eman, eta hortan bai jakintza aldetik eta bai lanaren aldetik berdinak izan beharren bateragarriak gara. Eta horrek eta biok enpresa bat sortu genuen,
Eta, bueno, azkenean egiten dugun lana da ezberdina, baina, bueno, bion artean kudatzen dugu enpresa, ez? Nik beti izan naiz antolaketan, bueno, batore batu eta idazkeran, eta, bueno, aitor gehiago harremanetan, irudia, eta orduen, bueno, komplementai hori nabaritzen da, ez? Gertukoak egia esan horrek badakite oso ezberdina garela, ez? Alegia lehenengo ikuspegian ematen du oso antzerako garela, baina gure gertuko lagunek badakite oso ezberdina garela. Eta hortan batekin ero bestearekin hitz egin edo baten ero bestearen erreakzioa ezberdinak izan daitezkela, hori jakin badakite. Ez dakitena da, bueno, oro bar hain gertuko ez diren horiek, hori pentsatzen dute, ez dakitelan, zientzia fikzioko pelikuletan bezala, batek pentsatzen duena, besteak pentsatzen duela aldi berean, ez. Batzuetan dauden eredua izaten dira komiketatik teatratakoa, zipiza, petolako gauzak, ez, eta orduen, bueno, izaten dira barregarria, baina ez daukate holan anklaje zehatza, ez, da batez ere, kanpotar batek asmatu dezakeen, ikus dezakeen estereotipo bat, eta ez errealitate gordina, ez? Zuen artien, asko zarretzen zare, edo? Ez. Zelan konpontzen zate zuen? Oso ondo. Oso ondo? Bai. Zelan ikusten duzue bestia? Zuen parte bezala, edo? Ez. Ez. Eta naroa, zu? Edokin zelan konpontzen zare? Azarretzen zate, irurok, edo zelan da? Hori bai. Bai, azarretzen zate? Bai. Baina? Berdin asko maitxu ditzuk. Gero askotan zarretzen batzutan bai, beste batzutan ez, denetik. Asko jolasten duzu, irurok edo gizok edo zelan jolasten duzu gizok? Iruro batera. Bueno, garai honetan, amak zara joan, ginekologana, eta beti kontetan dau, esakixiela, biginela. Eta, anekdota moduan, lagundu gotzon beste tia batei, ginekologana Eibarrera. Bestia hauen 8 hilabetekoa eta 17 hilabetekoa. Eta joan ziren konsultara, eta karo, begiratu gotzan tiai. Nire amai ez. Niaka ama, segurazki egon gozan potola, eta zautzon, bakitzu segurazki berkixak eukiko zula. Amak berak esan dit, sarritan berak nabaritzen zuela ezala normala enbesteko pisu izatea, eta gero nabaritzen zuela baita ere golpe asko, aktibidade asko. Orduen, ja lehena eta zenean, medikoa esan zionean, bigarren bat zetorrela, beraretzat ezala izan inolako ustekabeko horik, ez? Esan zuzkuen, bi gendela itxoitzen eta ilusin handixakin, bilurrez bai, hasi eran, dana ondo dutengo esan edo ez? Baina posik. Erditzeneko berezia izan omen zen, kontutan hartu behar dugun, gu jaion ginela 1960 urtean. Garai hartan arrasaten ez zegoen ospitalerik, eta hortan jaio ginen guraso nien, aita eta aman ohean. Eta hain zen ere,
6 hilabeterekin, oso txiki eta oso argal. Eta etxura denez egon ginen denbora luzez, garai hartan ez egon ezin kuderorik eta esantzerakorik. Eta egon ginela oinetako kutsa batzutan, guatan artean da. Bai, eta gero kontuan hartu behar dugu baita ere, gero izan genuen hepatitis bat, hartu genuen, eta egon ginen hilzorian. Egon ginen bisoak hilzorian, ze didinez amak esaten du, orduen, zetik, gari hartan medikamentuak ez zeuden gaur bezala eskuragarri, ez orduen medikamentu berri bat sortu zela eta eman zigutela eta hortik atera ginela, baina lehengoko hilabete diruinez oso gogorrak izan ziren. Gurasoen esanetan neu jaio nintzen lehen eta gero handik gutxi gora bera ordu erdira edo Mikel jaio zen. Orduan aldixa izan zen pixka da gogorra, pixu handixa, bat bazeukaun, lan asko, baina gero azkenian ja esan zuzkuen ze egunetan joan diginean umiak eukitzera. Eta Donostira joan ginen. Bai, bertan ordunaldi zapartua oso azkarri zen, bixak ondo jaio zinaten, bata normal eta bestia buruz bera, bata bestian atzean. Lehenengo garazi jaio zen eta gero libe, 3 minutuko diferentziakin, oso ondo, eta amatxo oso ondo. Danak ondo, baina zu pizka txikitsua jaio zinen. Pizka txikitsua da libe inkubadoran egon zinazu, 15 egun, eta gubitxartian, danetik apurtxo bat. Naroa barizelakin zegoan, bakizu zelan jaten zinean, edo jaten? Bai. Hor lurrian jatzen nintzen li, naroa lehenko suelo zendetela, sartzen notzuen bisuikatuen, eta naroa jartu zanan gainean, karro gainean, eta ikurokin ikastola da. Eta bueltan, jasueian negarrez, orduan jagoziak. Negarrez, etorri, eta hemen lurrien jartzen nintzen, eta bat lurriela eta titi bat egun bati. Gero beste aldien lurriela, bestia hartu eta beste titixen. Da, kuaderno baten apuntuten hauen bakotxai, ze titi eguten otzan urren duen, alrebez eguteko. Eta oso regularrak, zineten oso regularrak, 3 ordu. 3 ordu, 3 ordura, titizarka zinen. Gero lo, segiduen. Beste 3 ordu, jan. Berriro lo. Inungo problema gaita bien bedai, Nauzira arte 3 ordu, hori bedai gabi. Bakarrik akordatzen garen gauza bat izan zen. Eta izan nion garazi bakarrik etxera, eta negazioan nien inkubadoran zenean. Baina izazten ezan bi aizpa aukiko nintzula. Eta gero eta izan nien libe, esan nuen. Jadari den bixak. Orduen ezin egoten gaurko moduen, zein jare zioten zan lehena, zein bigarren, ze pixu, amak ezakixen ezer. Poltza, beti pentsatu birkixak garela, baina ama jakin, ez dakit. Gemelak dienak antza daukiela, geixau, eta poltza baten da zela. Eta mellizak dienak, daz bakotza bere poltzan. Eta geixenak, mellizak dienak, die desberdinak. Baina guk jakin ez dakigu. Gu pentsetan du. Amak gemelaz. Amak betik esan dau, bera ez dakixela. Baina guk betidanik esan du birkixak, eta jazta. Geixau guztau jokulako birkixak, eta jazta. Uli hartzea itxik askotan esaten dugu, izango zitzen. Elenan joan izotitzen da, ero bestia, igual ero gago, jo que se, tontuen aitzen duen ero ez du, igual askotan, xeliri, zuri izate dutzu askotan, ez? Igual nausixagoa da, bera. Ez? Ero al revés. Nazelako la maseria, hori, bixen artien la segunda da bordo, baina ez jatin porta. Onartuta dakatzu, oso ondo, onartuta. Baina, gustora, nire papelien. Bera dauko, bera beti jartzen dau, mozu ona, eta nahi naz, itxendotena lana ez dena ikusten, eta bera aurkeztu itxen da. Bai gertatzen dena da, betik ere konparaketa ero alderaketa, ez? Ez dakit, handiketan egiten bauzu, betik agertuko zaizu batean bat esanez, nahi azkarrago dabilela,
lanian basabiltza agertuko da batean bat esanez arek hobeto hitz egiten duela, ero ez dakiz lan egin duela hobeto, eta hortan alderaketa hori izaten da, ematen du askorendako derrigorrezko kontu bat, ez da? Ero al revés, baita ere, batzuetan jendeako homogenizatu egiten du, batek egin du ez dakiz zer, orduen espero du, horren ondorioak norbera etortzen zaio, ero ibilbea egiten baduzu mundu guztia, espero du zure naia ados egotea, gauza bera egitea, orduen, hori betik izaten da apur bat, baldintzatu egiten zaitu zure izaeran, Bikiak dira bi ume alkarrekin jaiotzen dienak, alkarrekin sortu eta alkarrekin jaiotzen dienak, eta mota desberdineko bikiak daude. Bikiak aldia izan biki berdinak, baldin bada ovulo bat eta espermatozoide batek ernaltzen badau ovulo bat eta enbrio hori gero bitan zatitzen bada, emango ditu benetako bikiak. Eukiko dabe karena bat, aldituzte euki bi poltza, ero bat, baina izango dira berdinak, sexu berdinekuak eta dana berdina. Bitan banatzen dienak dira klonak, genetikamente berdinak klonak dira. Bat alda jaio txikiagoa eta bestia handiagoa, dira fizikamente berdinak, dira berdina bat gero, batek jungo da pixua hartzen, tokatzen dena, eta gero ja, bizitzan. Batek jaten badago asko eta bestia gutxi, bat izango da argala eta bestia potolua. Beste bikibak dira desberdina, dira bi ovulo eta bi espermatozoidek sortutako bi enbrioi desberdin, umetokian alkarrekin jausten dienak eta alkarrekin aurrera egiten dabenak. Eta horrek aldia izan, sexu desberdinekoak berez, anai desberdina dira, baina alkarrekin sortutakoak. Badaude familiak biki gehiago daudenak, hori bada, baina ez da esaten dan bezala generazioak salto egiten daude. Badare familiak joera gehiago daukenak. Beste gabe, baina gaur eguneko bikiak danak ez, baina portzentai altu baten ugalketako unitatetan sortutakoak dira. Ez dira naturalak. Haurdunaldiak bikuak baldin badia, arrisku gehiago dago, adibidez, denporaz baino lehenago jaiotzeko. Bikietatik eguneko 50 baino gehiago jaiotzen die 37. hastia baino lehenago. Eta batzuk jaiotzen dira oso goiz. Oso goiz jaiotziak alditu ekarri arazo larrixak. Izakera esan dutzutena, komplementau itzen gare, baina igualak ez gare. Hori klaru dau, baina, bueno, pentsakerak igual izakera desberdina, baina
pentsamendu nahiko antzera. Ez dakit desberdintasun egon leiken bata bestiakin, izakera eta pentsamentua, ez? Baina pentsau bai, askotan, bakarri behitxu, berbain behirik eta bakigu zein biosun, zer zabiz pentsetan, zer ez dozun inbier, ero zein biosun, hori klaru dauku. Baina gero esatu dutzutena, bata betik hau sartua dala, bestia betik apur bat, igual nik aldatu ingare, de hecho, ze bere gizonak esaten dozta askotan. Ze demonios pasau jako honi. Ze nile nitzen asko be zabalau. Pasada bat. Bera betik niratzetik. Baina ja, joan garen nien ja hunditzen, aldatu jau papelak. Niri bizi guztien, bera onduen eukitxe, Mari Carmen, eukidot seguridade bat, ze askotan pentsau dut, hori, ze izango zan pertsona bakarra izetie munduen daukate nire gizonak, gurasuak, alabak, baina honekin daukotena ez daukat edozeinekin. Beste edozein herritan jaio zan bagina, askoz ere ezberdinagoak izango ginak. Eta hortan, egoera horretan jaiota izan da, gero famili berberean, familiaren ohiturak, izaerak, eta nik uste dut horrek gehiago tajutu egiten duela norberen izaera, nahi birikiak izatea baino, ez. Egia da, gero eguneroko bizitzan, pizkat argi ibili behar zarela, nolabait esateko, nik ezagutzen badut pertsonaren bat, eta Mikelek ez badu ezagutzen, eta Mikelekin elkartzen bada, eta ez badu agurtzen, geratuko dela pizkat, ez dakit, harrituta ezagurtzea gaitik, ez? Aloko gauzak kontuz hartzekoa dira, eta ordan kalean ibili behar izaten zara pizkat arretu handia esatik. Arretu handia gurekin. Jende asko agurtzen zaitu, pentsatu zuren nahiera zabela, eta batzuetan ez bat bestia ez dugu ezagutzen hirugarrena, ez? Baina adibidez, joan zan igandean ni joan nintzen guretxe peian dago bakindegi bat, ez? Eta joan nintzen niretzat eta neran barentzat ogia erostera, eta bertako dendariak esan zean, baina horren dela ordu bete etorri zara, zertako erosi behar duzu ogi gehiago, eta esan baina, ni Mikel naiz eta bera aitor da, eta orduen konturatu zen birkea ginela, baina ordu arte, horrek ematen dizu, azkenean baldintzatzen dizu, zure izaera eta zure harremanak, ez? Eta zein da zuen lagunik onenak, eta zein zudie zuen lagunik onenak? Lagun asko dauko, baina garazira lagunik onena baino gehiago. Eta gero, bestiak, zer lagun danak dira berdinak, desberdinak? Desberdinak dira? Bueno, danak die gure lagunak orduan berdinak. Zure lagunik onena bere lagunik onena da, edo? Bat bai, baina bestia ez gutxiago azarretzen lagunekin baino. Eta lagunak baino gehiago maite gala. Eta denbora gehiago egoten batera. We have been guided by the hate of our souls, but now is the time to keep flying with some cold. Now I'm sorry, but I made my choice. I refuse to fly without your heart. Zaila da orain, gauaren itzaletan, begiak itxieta, ondoan esnatzea, eta benetan dakit, buruti iristen, saltoak arbatez, egan egitea. Berdin jantzita jutia gustatzen gatzea zuei edo? Bai, baina amatxok ez tozkula gatzen.
Ez da olegatzen edo beti ez daukazten, beti... Ez que ez daukagu erropa berdinik. Bapez? Ez, bapez batzuk baina gutxi batzuk. Baina zuek neixoko baina amatxok eta zuk erositakoak ez. Erregalautakoak berdinak. Hasten ginen, igual, zeradeak, 15 urtera artero bai. Bai, 15 ez, 14 ja ligetan hasita gazen. Bueno, pues igual orduentxe hasi ginen ja bakoitza berez, baina akordetan az, geuri txikitxotan, karo, guk etxien 7 nahi arreba ginen. Eta, bueno, pues hombre, faltan, ez duguki ezer, baina igertzen zan, ez? Asko ginela. Eta guri, emoten zuen erropak, birki batzuk, Gasteizeko birki batzuk, zaukiela familia atxagaltan. Eta segun ze denporaldixetan dirudunak ziren, hortan soineko batzuk, eta ekartze duzkun kriston paketiak, udan, neguan, eta bueno, izeten zen la fiesta. Eta bueno, gaukun oso soineko politxak eta ziren bigarren eskukuak. Ez horren besteko dendarik eta ohitura izaten zen jostun baten gana joan, neurriak hartu, eta jakina baten neurrian bi jantzi, fraka, alkondara erantzerako egitea asko zera erresagoa zen eta jakina salbuespen gure jantziak oso berdinak izaten ziren. 14 urte arte, ia jaskera berdinak eramaten genituen, ez? Lagunen artien, zehoz esaten dutzue birkitxa esatelako, edo hartzen dutzue separauta erosate libeta garazi? Libeta garazi. Eta anderenuak batzutan bihar dutenian adibide bat gemelen buruz guri erabiltzen dozkuet. Eta konfundidu itxendi anderenuak. Konfundidu itxendi anderenuak indiokan? Bai? Bueno, nire esaten duz libe, eta niri garazi. Eta gustatzen jatzue jendeak konfunditzen zuenean? Jau inporta. Ja batzutan ez da divertigarria. Igual barri iten dozuela konfunditzen diela. Bai. Izena gaitxi bai, baina berez badakixe zeingan eta. Baina izena konfunditzen di. Aitatxoi gertatzen jako gutxitan. Baina gertatzen jako. Geldute egin ziaten, eratu ziaten pasaportea eta egon ziren denbora asko begiratzen eta handik aste betera etxera etorri ziren nire bila eta aitoratu zuten. Eroaren txate direnez gauza berdina zen. Itxura denez horre egon zan nolan polizia armadaren zelopatiaren bat guardia zibilen aurka. Eta hortan itxura denez garai hartan pentsatzen zuten bai guardia zibilek eta bai polizia armadak arrasaten zegoela komandoren bat etarena. Eurendako deigarria izan zena zen, zelan ez gintuzten hainbeste berizten, nire izan zidaten askotan ikusi nindutela muga zeharkatzen eta gero Baionan sarrean ibiltzen. Eta nik izan nien hori egia zala, baina ni ordurako etxean nengoela, zen ni lehenago etorri nintzen. Eta orduan konturatu izan ziren, neukala nahi birki bat, ez? Eta galdetu egin zidaten zertan ari San Mikel Frantzian, eta esan nien, zebilela automatika ikasten, eta horrek automatika pentsatzen zuen pistolan bazala, eta esan nien zalez matematika eta elektronika uztartzen zuen zerbait, baina bai, bazudurako polizia armadak eta guardia zibilak garai hartan bentsat ez zuten berizten bi zeudenik, eta pentsatzen zuten bat ginela. Baina kero beste baten toka joako noin dela 5 urte ero esala,
ero 4 urte. Eta, bueno, gatozen Gasteizetik eta Gamarran, alkoholemia ero, bueno, hori, ertzainak. Eta, bueno, guztiaz, sekula gelditxu barik, gelditzen naz. Eta, karne, eta, bueno, izte dotzat karneta, tipuai, eta esaten duz. Hau da daukutzuna, eta zan karneta larroxa hori, kartoizko lengua, eta hauxe daukutzu, eta, bai, eta, ez daukutzu bata barrixa, holak, tipo karneta, oin eruten diena, ni daukot hori. Baten da tipua, eta torten da, eta esaten duz. Zu bakitzu, daukutzula, 2 urte dukaute karneta, no fastidiez. Ai, ama! Bueno, begiratu bez ez dotitxenta? Bueno, ni begiratu. Ostak, egongo zitzen karneta horrekin bizi guztian, hombre, bai, nire inork ez duzta bixau. Total, que, bueno, kotxien, 3 gingu zen, kotxien, beste norbaitze karneta, zu ezin jozu eruen. Multa, €1, ez dakizer. Eta berri. Eta bera, total, que moteotzo karneta, toia tipu eta tor. Hauz esan, bera tipu, hauz esan, bien hauena, ligo bai, baina eske izena, eske da, eta birkixa da. Total, que totia izen itzen, porque, karo, jakin ban hauen lindik, hartu karneta honena eta emun eta jazta. Bueno, tingo probatxo bat. Venga, a ver, goizia. Bai. Goizian argi hastian, ene leio egian, txori bat pausatzen da eta goratik hasten kanta. Txori egera, ainalegera, entzuten nahi da nian. Ene bihotzeko tristura, laizter duan aitian. La